ebe zinez gustatu zitaz, eta ni usu jiten ez bertsolaien ikustea, zinez maite dit, eta halako tentsione bat sendiduz txapelketa behita, baina bestelan ni laket izan duzu. Eta gainera bagin izin sibiutar bat, guano habo potiko edera gainera, eraiten dizi emaztek, hori nuntza kantatzen diz eta hori nuntza. Nik izigarri maite ukan dit, eta haniz laket izan duzu, memento azkarrak bizitzen ditu bertsolariekin hizkuntza eta hizkuntza ekiko den errestasuna, aberastasuna eta atzemaiten dut bertsolariak emaiten duela euskarari holako magia edo nik senditzen dut hain izigarri maite dut eta maite uken dut bai Joanes Etxeberriak bertsoak entxean egiten betitu Sibiutarrez eta hoi uste dut bertsolarientako ideia bat dela bakoitza bere euskalki ekin egitea eta maite dut. Bai, gaurko saioan etako hunkigarria zen, asteko bi bertso eskolan laguna kintien horra eta entzutan eta kasiken ni haur hainbanintz bezala urduri tasun gehiago banuen bestentako Joanes eta Ramuntxo hor, hirugarrena aitzekua eta ze atsegina ze plazera horien entzutia, badu ez tekitzuma, 10 urte bederen zerbait sasi ez bertsu eskola, baina traketxulari eskola muntatzen ari giela Siberun eta igazki harronago eta oso ungi egin dutela. Oso izerra. Oso izerra eta nunbait geiza berrizi batzen ere bai, ez dut uste sekuran izan denik Siberrotarrez xapelketa batian eta hori geiza harraroa bai.